Kaixo, Eneko Diza, Eneko Diaga gara, IFPS Zornotxe ikastetxeko, Tresneria Muntaia eta Mantenuako modulokoa gara. Ta zelan montatu bidan ordenagailu bat erakutsiko dizuegu. Honek izango dira erabiliko ditu materialak. Lehendabizi, ordenagailu kasa, disko gogor bat, DVD erreproduktore bat, prozesador bat, mikroprozesatzaile bat, energia iturri bat, oinarrizko plaka bat. Gainera, memoria RAM bat ere erabili beharko dugu. Lehendabizi, ordenagailuko kasako tapa kenduko dugu torloiuak soltatuz eta zafla konektatzen hasiko gara. Zafla kasara konektatzeko, zaflak duen faktore forma kontutan hartuz, behar diren roskadun torloiuak leku egokian jarri behar dira. Hau eginda, zafla lekuan jarri eta torloiu batzuen bidez kasara ezarriko dugu. Jarraituz, pusa zaflara konektatuko dugu. Pusak dituen koska txiki batzuk kontutan izanik, behar den bezala sartuko dugu soketean. Pusa erosi baino lehen kontutan izan behar da, hau zaflarekin bateragarria izan dadila. Aireztagailua pusari lortuko diogu orain. Aireztagailua zaflak dituen zulo batzuetan bultza eginez ezartzen zaio zaflari. Buelta erdi bat eman behar zaie aireztagailuaren zutabeei eta hau zaflan finkatzen da. Amaitzeko, korronte konektorea zaflara konektatzen da. Hau egin eta gero, rama jarriko dugu. Rama, esloteko fijazioak ireki eta era egokian sartu behar da. Horretarako, dituen koskez baliatzen gara. Memoria berria erosi baino lehen gure zaflarekin bateragarria izan behar dela eduki behar dugu kontuan. Hau egin eta gero, DVD irakurgailua eta disko gogorra kasara lotuko ditugu. Horretarako, euren gelazketan finkatuko ditugu. Segidan, SATA elektroindar konektoreak disko gogorreko eta DVD irakurgailuko konektoretara konektatzen dira. Hauek ere, L itxura dute, beraz, era batean, baino ezin litezkez konektatu. Energia iturria kasara lotuko dugu. Energia iturria era egokian sartu behar da. Eta kasara torloiu bitartez lotzen da. Pausua bukatzeko energia konektoreak behar diren lekuetan konektatuko ditugu. Gure kasuan oinarrizko zaflara, DVD irakurgailura eta disko gogorrera. Ez ahaztu, konektore hauek ere konektatu behar direla. Honek konektatzeko, manuala ikusi beharko dugu, ordenagailu guztietan ezberdinak direlako. Labur bildu, hauek izan dira eman ditugun pausuak. Zafla, kasara lotu. Pusa, zaflara konektatu. Aireztagailua, pusari lotu. Rama, eslotetan sartu. Energi konektoreak disko gogor zein DVD irakurgailura konektatu. SATA busa konektatu. Energi iturria kasara lotu